orain dela aste batzuk, hau mural hau memoria bezala pintatu zuten Errekari kolektiboak sare elkartearekin kolaboratzen, eta orain dela aste batzuk, gure Mikelen aurpegia bokoteatu zuten, bere aurpegia tapatu zuten, eta gaur hori errebendikatzera gatoz, eta zergatia ez, estigma jarraitzen du, bai sare sozialetan, bai errealitatean, eta hau ikusarazi behar da. Kaixo, kaixo, herri mugimenduari ahotsa ematen jarraitzeko egin zaitez bazkide. Gorroto diskurtsoak beti egon dira, baina ultraskuina goratzen doa, goraka doa, eta ikus dezakegu ez, Eduardo Casanovak ateratako pelikularekin, giba zuela esan zuen, eta horri izan zen, errebolo bat, orduan ikus dezakegu zer gertatzen ari den gaur egun, azkenean, ispilu modukoa da hori, ez? Eta bai gorroto diskurtsoak, bai gorroto hitzak, hitzak adibidez sidoso, edo horiek jarraitzen dute. Diskurtso hauen aurrean erantzukizuna behar dugu, erresistentzia behar dugu, eta batez ere isiltasun hori apurtu kalera atera, eta ez bakarrik kalean, baizik eta sare sozialetan ere, azkenean sare sozialetan hor gizarteak hitz egiten du, orduan guk ere hitz egin dezagun. Ez baztertu, ez isildu, eta goazen erantzukizun potente bat egitera beharrezkoa delako batez ere garai hauetan.